Kaixo Iratia aspaldiko, zer moduz? Kaixo Ane aspaldiko. Ongi, gaur berriro hemen, ezakit noizbait ohituko naizan kamaretara eta mikrofonetara, baina tira hemen gaude. Elkartu gara berriz ere mai honen bueltan, ez da ondoren bigarren denboraldi honetan, zer moduz bueltatu zara udatik? Udatik, ongi, orain ja udazkenean sartu berri, eta zuk esan bezala, hemen gaude, berrikuntza berriekin, gai berriekin, partaide berriekin. Bueno, Irati, utziko dugu hori gero xagorako, lako lotura egin dudan, ze gaur hitz egin behar dugu, nolabait, gauzak geroko usteaz. Hori da, hainitz berezia duen fenomeno honetaz, ez? Prokrastinazioaz. Bueno, gehiagi prokrastinatu gabe, az gaitezen. Ez zain ondo, osasun emozionalaz, Irati Perez eta Ane Zuazu bizkarrekin. Irati, ardurak edo egin beharrak gerorako ustea jende askorentzat izango da alferkeria seinale, baina uste dut ez dela hain simplea zen niri behintzat alako agertatzen zaizkidanean, ez da izaten alfertuta nabilelako gehiago izaten da, ez dakit, bestelako kezka batzuk edo dauzkadalako buruan. Zertaz ari gara, prokrastinazioaz ari garenean? Bueno, zuk esan bezala, prokrastinazioa, zereginak edo erabaki garrantzitsuak, atzeratzea izango litzake, naiz eta jakin, horrek ondorio negatiboak izan ditzakela, ez? Azken finean, zeregin garrantzitsu horiek atzeratzen ditugu, beste zeregin atseginago batzuen mesedetan, ez? Eta ezkigu gustatzen zeregin garrantzitsu batzuk edo erabaki garrantzitsu batzuk hartzea zaila izaten da guretzat, eta horrengatik, nolabait, baina eta berriro atzeratu egiten ditugu. Eta honek badu prozesu mental bat eta emozional bat. Ez da hain simplea atzeratu eta listo, ez? Alderdi mental batetik, lehen esan bezala, gauza atseginak bilatzen ditugu edo azkar, sariak edukitzea bilatzen dugu, eta alderdi emozionalean behar bada zeregin horiek atzeratzen ditugu, zailak egiten zaizkigulako, konplexuak edo errudun sentitzen garelako, edo antxitatea sortzen digutelako, eta orduan behin eta berriro saiestu egiten ditugu, ez? Azken finean, prokrastinazioa estresarekin, presioarekin eta gainkargarekin erlazionatzen den zerbait izango litzake. Orduan Irati, zerrenda hori entzunda, uste dut baztertu behar ditugula, ez? Alperkeria edo nekea prokrastinazioarekin lotzeko ideia horiek. Bai, askotan prokrastinazioa oso modu negatiboan seinalatu izan da, alferkeriarekin edo gogo gutxi edukitzearekin lotu dugulako, baina lehen esan bezala prozesu konplexuago bat da, implikazio emozional psikologikoak eta baita sozialak ere dituena, ez? Orokorrean, prokrastinatzaile bat ikusten dugunean, akats moral gisa hartzen dugu, baina hau ez da errealki horrela, ez? Prokrastinazioa zerbait puntualagoa da, zeregin zehatz batzekin erlazionatzen da, alferkeria aldiz, orokorragoa izango litzake, ez? Gogo eza gauza orokorrekiko. Eta neke aldiz, gorputza nekatuta egon daiteke, baina horrek ez du zergatik zereginak saiestera eraman behar. Orduan, ulertu behar dugu, lotuta dagoela beti prokrastinatzea, zeregin zehatz batzoi, baina ezakit, nola agertzen da ugugan edo ze ezaugarritan ikusten dugu? Zuk esan bezala, zereginak atzeratzearekin, zereginak atzeratuta, edo behin hasita ere, hauek amaitzea ere atzeratu dezakegu. Baita ere, adibidez, distrakzioak erabiliz, zerbait hasi dut, baina batean telefonoa begiratu dut, e-maila begiratu dut, telebista piztu dut, baita ere aitzakiak erabiltzen ditugunean, gero egin dezaket, gero lago, utziko dut, ez da hain importantea oraintxe egitea, edo, momentu honetan ez nago oso inspiratuta. Gero lago utziko dut, eta lakoak erabili ditzakegu, edo erabili dezakegu, errua edo antxitatea agertzen diren momentu hoiei, irtenbide bat emateko. Hori, orokorrean esango genuke, baina ez dakit. Esaten ari zinen moduan, okurritu zaizkin niri batzuk, eta niri adibidez askotan gertatzen zait, ez dakit, edo bertso sortak idatzi behar ditudanean, edo iritzi artikuluren bat edo idatzi behar dudanean, igual izango dut bueltaka, baina beti jarriko naiz, zezenaren adarrak hemen dauzkadanean, lehenagoen naiz jartzen.
Neri ere antzeko zerbait, adibidez lanean, egin behar baldin badut informeren bat, edo baldin badator norbait, beti gauza berarekin, behar bada prokrastinatzeko joera edukitzen dut, edo nire adibidez gertatzen zait baita ere etxean, erosketak egin behar ditu dela, eta ez dut batere gogorik, eta orduan, hortxe ibiltzen naiz, eskatzen, zer afaldu, zer bazkaldu, egunerokotasun horretan ere, gauza txiki asko prokrastinatzen ditugu. Orduan Irati, lanean, ikasketetan ere, okurritzen zaizkitolako batzuk, eguneroko, zeregin txikiekin edo etxeko lan pila horrekin, baina harremanetan adibidez, ze adibide okurritzen zaizkizu? Adibidez, niri gertatu izan zait, behar bada lagun batek zerbait idatzi WhatsApp bidez, behar bada deseroso dena, eta hau atzeratzen hastea. Eta batean, gaueko 11 dira, eta guain ez da momentua erantzuteko, ez? Eta hor, hasten naiz prokrastinatzen, edo bikotearekin baldin badut zerbait, deseroso dena hitz egiteko ere, behin eta berriro atzeratzea, naiz eta gero horrek, baita ere errudun sentiarazi, ez da? Irati, hau entzundanik nire burua askotan ikusi dut identifikatuta, seguru entzulek ere ala sentitu dutela, eta iruditzen bazaizu, aurkeztuko dugu aurtengo berrikuntza. Osando? Gustora gaudelako zu eta biok hemen, eta entzuleak ohitu direlako gu entzutera, baina aurten nahi izan dugulako beste ahots batzuk ere sartzea, eta beste batzuen ikuspuntua ere ezagutzea, eta hasiko gara ezagutuz pertsona hauek nola prokrastinatzen duten. Ondo iruditzen zaizu? Osando, ane. Entzun ditzagun. Nik uste askotan prokrastinatzen dudala autoexigentzia altu egia jartzaren ondorioz, hau da, nahi dut X gauza oso ongi egin, eta orduan ez naiz edozein momentutan ikusten prest hori behar bezala egiteko, orduan atzeratzen joaten naiz. Batez ere, epe bat edo ez, exigentzia maila bat dagoenean, data bat edo ez, naiz pertsona bat doan. Daukat kriston motivazio falta, orduan askotan azkenengo minutu horrek dakarkizun estresak laguntzen diala, pilo bat. Eta ematen dit adrenalina bat, eta batzutan adrenalina hori gabe ezin ditut gauzak egin. Nola egingo ditut gauzak garaiz eta kontzentratuta ez baldin badukat astirik. Ez indarrik. Denbora guztian delako gauzak egitea. Eta orduan azkenean hori, buruak edo gorputzak niri petatzen dit eta eskatzen dit gelditzea. Eta orduan gelditzen naizenean, da como, pum, jazta. Nik uste dut gorputzak behar duela denbora gehiago, eserrez egiten. Lan bat baino gehiago dauzkat, lan horietako asko dira sormenarekin lotuta, eta beti nahi dut alik eta perfektuen egin lan hori. Eta beti pentsatzen dut momentu hau ez dela proposena. Geroago behar bada sormen handiagoa izango dudala, geroago finago arituko naiz mentalmente, edo geroago torriko zait inspirazioa, baina sorpresa, inspirazio hori ez da sekula iristen. Irati, entzun ditugu Leo, Sugoi, Joldi eta Itziberren iritziak, hauek dira gure kide berriak, ezagit, gustatu zaizkizu haien iritziak edo nola entzun dituzu? Egia esan, asko gustatzen zait hemen beste, esperientzi batzuk ere ekartzea, edo esperientzi errealak ekartzea ni, oso identifikatuta sentitu naiz batek esaten zuenean adrenalina behar duela, edo gauzak oso ongi edo perfektu egiteko momentuaren bila ibiltzen gerala, ni, bintzator ere ikusi naiz. Bai, eta Aitziberrek esaten zuen, ez? Sormenarentzat beti nahi duzula aurkitu momentu hobea, edo beti iruditzen zaizula etorriko dela momentu hobe bat, baina ez dela hori gertatzen. Entzun ditugun kasuetan ere ikusten da, eta nik uste dut pasatuko zaigula denoi, prokrastinazioak bakoitzaren dituela agertzeko modu ezberdinak, eta badaudela faktore pertsonalak eta sozialak ere, pertsona bakoitzari eragin diezaion horrek ezberdin. Hala ere, ez dakit, Irati, esan dezakegu prokrastinazioak zer ikusia daukala bizitzarekin gero eta gizarte produktibistago batean? Nik esango nuke guztiz erlazionatuta dagoela, ez? Zuko songi esan duzun bezala badaude alderdi pertsonalak, baino alderdi sozialak edo gizarte alderdiak zer esan handia dauka prokrastinazioaren munduan, ez? Azken finean gizarte produktibista batean bizi gera eta ez hori bakarrik eskatzen digu gizarteak behin eta berriro gauzak geroz eta azkarrago egitea, geroz eta hobeago egitea, geroz eta
azkarrago, hobeago eta onenak izan behar dugula. Eta honek, exigentzia maila altua eskatzen du. Ja ez soilik norbere buruari exigitzen dioguna, baizik eta gizarteak ere guregan exigitzen duena. Honek presioa handia sorrarazten du, eta nola ez, honek laguntzen gaitu gauzak atzeratze horretan eta prokrastinazio horretan. Orduan, izango dira eragile batzuk oso sistemikoak direna, baina pentsatzen dut izango direla faktore batzuk askoz pertsonalagoak. Bai, guztiz, prokrastinazioa esango nuke bereziki erlazionatuta dagoela, gure emozioak erregulatzeko dugun gaitasunarekin edo estresa kudeatzeko dugun ezintasunarekin edo gaitasunarekin, ez? Azken finean, prokrastinazioa esan bezala emozio zailei aurre egiteko mekanismo bat bezala erabiltzen dugu. Eta zeregin bat beldurgarri iruditzen baldin zaigu, gehiegi baldin da, edo sentitzen baldin dugu ezin diogula aurre egin, horrek prokrastinatzera eramango gaitu, ez? Baita ere autoestimu baxu bat baldin dugu, honek ez gaitu bat ere laguntzen, ni baldin nabil pentsatzen ez naizela nahikoa. Ez naizela gai izango zeregin horri aurre egiteko. Edo hartuko dudan erabaki hori hartzeko ez ditudala nahiko arrazoi. Edo ez baldin naiz gai sentitzen, ere autoestimua baxo baldin da, horrek ere prokrastinatzera eramango dit. Faktore kognitiboak ere badute bere garrantzia. Baldin baditut zailtasunak arreta mantentzeko edo kontzentrazioa mantentzeko edo adibidez nere denbora kudeatzeko, honek ere prokrastinatzera erraixago eramango nau. Esan bezala, testuinguru sozial eta kulturalak badu bere eragina, eta, azpiko beste zailtasun batzuk ere egon daitezke. TDAH, famoso hau, edo depresioa ere, norbait depresio batean sartuta baldin dago, izugarrizko motivazio eza dago, oetik ateratzeko, halako gauza txikiak mundu bat iruditzen zaizkigu depresio batean baldin gaude, orduan prokrastinazioa ere agertzen da mekanismo bezala, Orduan, modu asko daude eta alderdi pertsonal asko. Jatorri asko ditu, baina arazo bihurtzen da prokrastinazioa behin eta berriro gertatzen zaigunean, ez? Gauzak behin eta berriro atzeratzen ditugunean. Ze horrek sortzen du kulpa sentimendu nahiko indartsu bat. Entzungo ditugu berriro ere gure lagun berriak horri buruz Aitzi Berretasu goi. Presiopean lan egiten dut eta gaizki sentitzen naiz presioa sentitzeagatik eta gaizki sentitzen naiz prokrastinatzen ibiltzeagatik. Eta hori da bukle bat ezin dudana hobeago azaldu. Behin baina gehiagotan ikusi duzuna azken momentuan, atzeratu dituzun lanak edo egitea lortu duzula, zure buruan nolabait badaki atzeratuta ere gai izango zarela egiteko. Eta horrek eragiten du baita ere prokrastinazio hori errepikatzea. Irate aipatzen zuten, ez? Atzeratu arren lortzen duztenean gauzak egitea adibidez, behin eta berriro hori zaitezkela bukle horretan edo, bukle hori izan daiteke zerbait larriagoaren erakusle? Prokrastinazioak berak ez du zergatik zerbait larria izan behar. Egia da, hau bai izan daitekela arazo sakonago baten alderdi ikusgarriena, edo bestek bereziki ikusten duguna, eta horren azpian egon daitezke beste gauza asko, baina, Aitzi Berrek zioen bezala, gaizki sentitu gaitezke, atzeratu dugulako gehiegi. Prokrastinatzen jarri garrelako. Behin jarrita ere, behar bada ez delako nahi genuen bezala ateratzen. Azken finean gaizki sentitzen gera guztiagatik. Eta asko gustatu zait, Xugoiek zioena, ez? Azken minutura arte atzeratu dezakegu. Baina horrek ere, badu bere ondorioa, izan ere, azken minutu horietan bizi dezakegun estres maila oso altua izan daitekelako. Orduan, bai, lana ateratzen da, baina horrek eskatzen gaituen antxitaten maila hori edo estres maila hori banandu baldima esakegu denborantzear etxoin gabe azken minutura arte, hobe ez da.
Irati gelditu zaizkit nahiko argi prokrastinazioaren jatorria eta pixkat nondik datorren, baina uste dut entzuten ari denek daukatela nik daukadan galdera berdina. Nola atera gaitezke hortik edo nola apurtu dezakegu bukle hori? Bueno, jakin, hautsi daitekela eta prokrastinazio hori aurre egiteko gai izan gaitezkela. Baina horrek eskatzen du martxan jartzea estrategia ezberdinak, eta lehendabizikoa izango litzake, ikastea gure emozioak erregulatzen eta estresarekiko maneju bat edukitzen. Gizarte honetan esan bezala estresa hor dago, denok bizi dugua, estres maila altu bat, baina hau kudeatzeko gai baldin bagara, prokrastinazioa ez da hain erraxiristen, ez? Beste gauza interesgarri bat, iruditzen zait dela, gure resistentziak aztertzea pixka bat, ez? Nolatan zeregin hau egiten dudan bakoitzean prokrastinatzen dut? Zer gertatzen zait zeregin honekiko, ez? Zer dago zeregin honen bueltan edo erabaki honen bueltan? Zeintzuk dira nire resistentziak, ez? Hauek aztertzea oso interesgarri izan daiteke. Baita ere, adibidez niretzat, ezakit zuretzatan, baina errexago izaten dira zereginak, helburu argiak baldin baditut, eta lorpenak errazak egiten baldin zaizkit, edota zeregin handi bat, zeregin txikiagoetan bihurtzen baldin badut. Bere garaian, unibertsitatean TFG eta TFM-ak egin behar ziren horretan, gogoratzen dut, prokrastinatzeko joera handia nuela. Zeregina ikaragarria iruditzen zitzaidalako, ez? Baina egun batean esan, Irati, gaur hasiko gera sarrera egiten. Eta listo, ez? Ez dugu egingo sarrera, marko teorikoa eta ondorioak, ez? Gauza txikiagoetan bihurtzen ditugunean zeregin handiak, errexago egiten zaigu, hauei aurre egitea. Eta zentzu horretan, gure denboraren kudeaketa ere nahiko garrantzitsu izaten da. Denbora ateratzea lana egiteko, baina baita ere atsedenak hartzeko. Badaude pertsona batzuk, adibidez ordu erdi egiten dutela lan, eta gero 5 minutuko atsedena hartzen dute, kafetxo bat hartzeko, ura erateko, edo balkoira ateratzeko. Nik ezakit Instagramek horrelako zerbait badakien edo zer, baina gertzen zaizkit horrelako bideo pila bat. Hori esaten duen jendearenak, ez? Ordu erdi lan egin, 5 minutu deskantxu hartu, jarritu lanen 20 minutu, berriro deskantxu hartu. Nik gomendatuko nioke bakoitzari bere modua aurkitzea, ez? Ez izatea Instagramak dioelako egitea, baizik eta norberak bere aurkitzea. Eta zentzu horretan, gure buruaren zaintza bat ere, egotea nola hitz egiten diogun gure buruari, gure barne narratiba nolakoa den, atseginak izan behar gara gure buruarekin, eta ez da ezer gertatzen momenturen batean zerbait atzeratzeagatik, beti ere, gero, horretan jartzen baldin bagara. Gutxi gora bera ikasi dugu nola egin dezakegun hortik ateratzeko, baina beti esaten duguna, ez? Hemen garrantzitsuena askotan izaten dela, norbere burua ezagutzea eta pixkat arretaz begiratzea, nola eragiten digun prokrastinazioak norberari. Hori da, azken finean bakoitzak gure esperientzi propioa dugu, gure bizitza propioa dugu, gure zeregin propioak ditugu, eta orduan halako tip orokorrak ongi etorri daitezken arren, gero garrantzitsua da, norberak tip horiek guregan hartzea eta gure egitea, ez? Gainera, prokrastinazioaren inguruan ikuste dut baitare oso garrantzitsua dela ikastea gure burua saritzen eta gure burua ospatzen. Neri adibidez, zerbait geizki ateratzen zaidanean, segituan zigortzen dut nire burua. Baina, prokrastinazioa alde batera utzi eta zeregina egiten dutenean, baitare nire burua ospatzea, ez? Eta esatea, ostras, Irati, ze ondo? Jongo gera, kafetxo bat hartzera, edo jongo gera zerbait goxoa jatera. Gure burua saritzea, iruditzen zait oso garrantzitsu dela. Oso ondo, Irati, etxeko lan hauekin, hurrengo saiora arte agurtuko gara. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Ez zain ondo, osasun emozionalaz, Irati Perez eta Ane Zuazu Bizkarrekin. Hiru Damatxok, EITB podcast eta gaztearentzat ekoitzitako podcasta. Eta zu, zer modu zaude?